Ongi etorri danoi, arratsalde on, ongi etorri Irunera, ongi etorri futbolaren, Gipuzkoako futbolaren jai honetara. Bienvenidos a todos y a todas a esta fiesta del fútbol guipuzcoano. Xabier Urzelai da neure izena. Bosgarren edizioa da hau. 5 urte daramatzagu kirol lorpenak errekonozitzen. Llevamos 5 años celebrando los logros deportivos de mucha gente, pero no solo eso. Futbolaren jai honetan, kirol lorpenak saritzearekin batera, lanarekiko konpromisoa, dedikazioa, elkartasuna, taldelana eta zenbait erreferentek futbolarekiko duten pasioa goraipatuko ditugu. Hainbatetan nabarmendu dugun moduan, geure balioak dira horiek. Decía que hoy, además de celebrar los logros deportivos, vamos a poner el foco en el compromiso al trabajo, en la dedicación, en la solidaridad, en el trabajo en equipo y también acordarnos de esos apasionados del fútbol que han sido referentes en nuestro territorio y fuera de él. Baina lehenengo, zorionak emango dizkiogu Real Unioni, aurten denboraldi ederra egin duelako lehenengo taldeak, txalo bat eurei, maila igo dira, brontzezko kategoriara berriro ere. Zorionak horrenbestez Real Unioneko ordezkariei, sari banaketa ekitaldiarekin hasi aurretik, protokoloaren gaineko oharren bat, bai? Saria jasoko dozuenok, los que vais a recibir el premio, los protagonistas de esta tarde, vais a subir por estas escaleras. Saria jasoko dozuenok, niri laguntzera etorriko zaretenok, eskailera horietatik. Los que vais a dar el premio, subís por estas escaleras. Lo que pase en el centro ya es cosa vuestra. Besos, abrazos, ya ahí no entro. Baina bai, puntu honetan, tartetxo bat hartuko dugu, nos colocaremos en este momento, en este punto, cuando recibamos los premios, para atender a los compañeros de los medios gráficos. Tenemos aquí a fotógrafos y, bueno, pues la mejor iluminación está aquí, de acuerdo? Horrenbestez, hori esanda, hori argituta, seguru bat batek hanka sartuko duela gero, baina, bueno, tira, lasai etxean gaude, eta ez da ezer gertatzen. Eskerrak eman nahi dizkiogu baita ere, ekitaldi hau posible egiten duten babesleei, Rural Kutxari eta Klinika La Asuncióni. Eta hasi aurretik, esandako moduan, ohar hori. Saria jasoko duzuenok hortik, saria emango duzuenok hortik. Jarraian, Kultura, Kooperazio, Gazteria eta Kirol Departamentuko foru diputatu Goizane Alvarezek hartuko du hitza. Mesedez, Goizane anderea. Arratsalde on, lagunak, agintari, Arabako eta Gipuzkoako Federazioko presidentea, kirolariak, klubak, compañeras y compañeros del fútbol guipuzcoano. A mí, compañeros, es una palabra que me gusta mucho, porque es una palabra que viene del latín, cum panis. Es aquel con quien se comparte el pan, en un acto de confianza mutua. En la antigüedad, si compartías el pan, compartías tu vida, tu destino y también tu vulnerabilidad. Con el tiempo se transformó en un símbolo de alianza, de respeto, de horizontalidad. Se convirtió en una alternativa de resistencia frente a los comportamientos de jerarquías que oprimen. Y algunos ahora mismo pensaréis, ¿esto qué tiene que ver con nosotros? Pues tiene que ver y mucho. El fútbol fue durante siglos un perfecto hijo sano del patriarcado, una escuela de masculinidad hegemónica que confundía liderazgo con dominación, que defendía como objetivo ganar a toda costa, una escuela en la que los más vulnerables, niños y niñas sin especial talento para llegar a la élite, o adolescentes, personas con discapacidad, eran excluidos, expulsados. Se les negaba el voz y la pertenencia. Una escuela de masculinidad hegemónica va dejando sesgos inconscientes que tarde o temprano vuelven a eclosionar y, lamentablemente, en el fútbol vasco hoy vuelven a estar de moda. Y algunos seguiréis pensando, ¿esto qué tiene que ver con nosotras si nosotras hacemos las cosas de otra manera? Pues también tenéis razón, pero no sois ajenos a la realidad que os envuelve. Mirad, la Federación Guipuzcoana y los clubes guipuzcoanos, desde el más grande hasta el más pequeñito, en el transcurso de los años, habéis sido capaces de cooperar para escribir nuevas reglas del juego y derrocar esos comportamientos hegemónicos. Habéis escrito reglas más justas y donde impera la horizontalidad. La horizontalidad es el trabajo de igual a igual, de tú a tú, sin soberbia, con humildad y, sobre todo, con altísimos estándares de humanidad. Reglas del juego mucho más feministas, donde la imposición dejó espacio a la cooperación, donde la dependencia fue sustituida por la soberanía de los clubes. Cambiasteis la represión por la responsabilidad afectiva y, entre otras cosas, por razones como esta, por méritos como esto, homenajeáis a tantas personas, entre ellas a Mikel Etxarri. Establecisteis reglas que desafían el esto se hace así porque yo lo digo, o combaten, o las que combaten el juegas como una niña refiriéndose a un niño que no utiliza la fuerza para imponerse. Joko arau berriak eraiki zenituzten, non ezberdinen arteko adostasuna guztion bizileku bihurtu zenuten. Neska bakar baten ametsa guztion erronka kolektiboa bihurtu zenuten. Neska mutil guztiek sexua, generoa, talentua, jaiolekua, axola gabe futbol zelaiak euren etxea bezala senti ditzaten. Zelaian egotea, belarra zapaltzea, bertan aske jolastea euren eskubidea dela sentiarazi diezute neska mutiko askori. Hau futbolaz haratago, gizarte aurrerakoi eta berdintzaile bat eraikitzea ere bada. Ikas dezaten euren eskubideak gauzatzeko ez dutela ez baimenik eta ez barkamenik eskatu behar. Horri esker, zuen lanari esker hemen gaude, 140 emakume gehiago ditugu entrenatzaile lanetan aritzeko prest. Jada, 34 emakume arbitraje lanetan. Eta abar, eta abar. Gipuzkoako klubek eta zuen federazioak duela hamarkada batzuetatik hona lankidetza horizontalean jarri dezute begirada. Lankidetzan aritzeko eta patriarkaduaren mendeetatik jasotako joera inkontzienteak garbitzen lan itzela egin dezute. Gipuzkoan zuen lanari esker, izan neska, izan mutil, talentua izan edo ez izan, gaitasun guztietako neska-mutikoek guztiek dute euren lekua. Vuestra forma de hacer y de estar en los clubes demuestra que sois militantes de la justicia y de la felicidad ajena. Nos consta que ningún niño, ninguna niña se queda sin jugar en un club o sin poder lucir con orgullo su equipación porque su familia no pueda pagarlo. Todos y todas los niños de Guipúzcoa tienen un lugar en la identidad del club. Esto hace que alimentéis ese sentimiento de pertenencia que es tan importante, que genera contextos de seguridad emocional y confianza para todos y para todas. Y ese sentimiento de pertenencia puede pareceros algo menor, porque no se mide en logros, en goles, en rankings, en número de chavales o chavalas que tenemos en el club. Y a veces, entre tanto ruido, pasa muy inadvertida la importancia que tiene pertenecer, de sentir que pertenecemos a algo, a nuestro ritmo y a nuestra manera. Pertenecer, para los que aún tengáis alguna duda, deciros o recordaros que en la prehistoria, dejar de pertenecer a un grupo o excluir o que te excluyan de él suponía la muerte física. La pertenencia entonces salvaba vidas físicas, pero hoy salva vidas también a su manera. Es el mejor ansiolítico emocional que existe. Es lo mejor que le podéis ofrecer a los chavales y a las chavalas de vuestros clubes, porque sentir que pertenecen a algo les da un espacio de seguridad emocional. Lamentablemente, cuando se debilitan las estructuras cercanas, como los clubes o las federaciones territoriales, se debilita la comunidad y el sentimiento de pertenencia que la mantiene unida y viva. Zuen lanarekin neska-mutikoen osasun emozionala eta mentala zaintzen duzute, baita haien familiena ere. Badakite eta seme-alaben zaintzarekin konprometituak zaudetela. Gainestimo handiko momentuak bizi baditugu ere, isolamendu handikoak ere badira. Horregatik, entrenamendu bakoitza, jaialdi bakoitza, jardunaldi bakoitza, antidotorik onena bihurtzen da askoren bakardadearentzat. Porque los chavales y las chavalas que se sienten vistos, sobre todo aquellos que tienen menos talento, cuando se sienten vistos, ese te veo es el mayor acto de amor y el más necesario para construir una sociedad justa y libre. Por otra parte, el sentimiento de pertenencia es el mejor suelo para cualquier avance social. Gipuzkoako futbolak aurrerapen handia bizi izan du azken hamarkadetan. Arantxa del Puerto, Mikel Etxarri, Jon Kepa Eguren edo Garbiñe Etxeberria hemen ikusten ditut, hauek bezalako pertsonak izan dituelako beste askoren artean. Los avances sociales, los avances en derechos se han producido porque con personas como ellas, ejerciendo de locomotora, habéis convertido cualquier miedo individual en coraje colectivo y este, compañeros y compañeras, es momento de volver a hacerlo. Pero también estamos aquí para celebrar a entrenadores, leyendas, voluntarios. Celebrar libera dopamina y la forma de celebrar del fútbol guipuzcoano es siempre compartida, comunitaria, colectiva. Pero sobre todo es una forma de celebrar de igual a igual, de tú a tú. Besteak beste, Beti Gazte, Bergara, 11, Eibar, Antzuola, Real Union, Idiazabal taldeak, eta lehen mailako munduko klub onena ospatuko ditugu, Erreala alegia. Guztiok, txikienetatik handienetara. Guztiok duzute zerbait amankomunean. Gazteei ematen diozuten arreta ezin hobea. Zaintza paregabea eta kirolaria baino pertsona lehenesten duzutela. En el caso de la Real es especialmente relevante que, pudiendo ser un club con un gran ego, elige subordinar su ego al servicio del bien común. Areto honetan zaudete guztiak haur eta nagusientzako oroitzapen zoriontsuak sortzen dituzute 365 egunetan. Eta hori da garrantzitsua oso munduan zehar hedatutako krisi existentzial honetan norbera baino askoz handiagoa den zerbaiten parte sentiarazten gaituzutela. Hoy vamos a vivir una tarde de emociones, de reconocimiento y de homenaje a personas que amaron un fútbol en el que creían. Komunitatean eraiki zenuten Gipuzkoako futbola, identitate eztabaidarik gabe, hausturarik gabe, hauskortasunik gabe. Futbol bat, Gipuzkoako futbol bat, Gipuzkoarentzat itun sozial bakar bat. Un fútbol que nace del pacto social, por la igualdad, por el feminismo, por la paz y cero violencia en los campos, por atender a las personas más frágiles, por un fútbol para todos y para todas. Pero las cosas están cambiando. Escuchar una cosa en las tribus, la comunidad más primitiva, honestas pero sabias al mismo tiempo, el cambio de una norma social de manera unilateral se consideraba profanación. Y cuando una norma social se cambia de manera brusca y poco democrática, el pacto social que tanto construisteis quiebra. La democracia sufre un trauma colectivo. Quiebra ese pacto social que tanta dedicación ha exigido de vuestra parte. Se instala la indefensión aprendida, el dolor de no ser tenidos en cuenta, la impotencia de ver que nuestra voz se desplaza y se silencia, la amenaza de la pérdida del estatus. Y compañeros y compañeras, cuando perdemos el estatus no estamos perdiendo poder, estamos perdiendo oportunidades, estamos perdiendo nuestro lugar en el mundo. La pérdida de estatus deshumaniza al punto de perder también vuestra soberanía Esa soberanía que nos ha permitido construir un fútbol al servicio de las personas que quieren jugar, del talento, de los niños y de las niñas que sueñan con ser Irene Paredes, las que quieren arbitrar, los que necesitan ser vistos, las y los que solo tienen los ratitos que tienen en vuestro club, el sentimiento de que pertenecen a algo, que sienten que ahí tienen un lugar en el mundo. Tened en cuenta una cosa, lo que no se nombra no existe y lo que no existe no se tiene en cuenta. Eso el feminismo de este país lo ha tenido muy claro. ¿Vosotras os imagináis el feminismo de este país si alguien viniera X, lo borrara de los espacios en los que hemos tenido voz los últimos 15 años? Cambia las relaciones económicas como medio instrumental para aniquilar nuestra autonomía y asegurarse la sumisión pues yo tengo muy claro que saldríamos a la calle, compañeros y compañeras. Pero volvamos por un momento a la pérdida de soberanía. La pérdida de la soberanía es la pérdida progresiva de identidad, es la muerte, se pierde el propósito porque se pierde la libertad. Ez dakit zuek, baina nik kezkarekin bizi dut euskal futbolean ematen ari diren dinamika hau. Demokraziarekin eta desberdinen arteko adostasun zintzoarekin baino zapalkuntzarekin zerikusi gehiago duen dinamika baztertzaile baten aurrean gaudelako. Federazioek subiranotasuna galtzeak arriskuan jartzen ditu Gipuzkoako futbolaren etorkizuna. Futbol berdintzaile, feminista, aurrerakoi, zintzo eta ausarta izaten jarraitu nahi badugu, badugu lana zapalkuntzari muzin egiten. No queremos pedir perdón ni tampoco permiso, porque si lo hiciéramos estaríamos faltando al respeto a todas esas personas que nos han precedido, a las personas que hoy homenajeáis aquí, a quienes han construido ese fútbol guipuzcoano de hoy de los que nos sentimos tan orgullosos. Faltaríamos al respeto a la lucha de tantas y de tantos por un fútbol justo, en el que las mujeres tengan voz, presencia, derechos y oportunidades iguales a sus compañeros varones. Sería una deshonra a quienes han abierto la ventana para que entre aire fresco y para que el fútbol adaptado sea un campo de oportunidades, de sonrisas, de felicidad compartida, para quienes se han sentido y han sido invisibles ya demasiadas veces. Recordar que ikusten zaitut, te veo, es un acto de amor, de validación colectiva y de reconocimiento político. Si no te veo, te borro. Y te borro es un acto consciente de aniquilación simbólica. Cuando te borro, borro tu pasado, pero sobre todo, borro tu oportunidad de ser libre en el futuro. Vienen tiempos complejos y solo tengo para vosotros tres deseos. Etorkizuna irudikatzeko hiru gauza beharrezkoak izango ditugu. Maitasuna asko. Pertsona guztiak, guzti guztiak, bere osotasunean maitasunez ikusteko gaitasuna. Gizarte berdintzaile, anitza, zoriontsu eta feministagoa eraikitzearren. Kontzientzia. Inoiz baino gehiago behar dugu ezabatuak izateko arriskuei aurre egiteko. Askatasuna. Futbol justu bat izaten jarraitzeko, denak berdin artatzen dituena, inor bide bazterrean uzten ez duena. Ezberdintasunean eta adostasunean aberastasuna dagoela dakiena. Y termino. Queremos el pan, pero también queremos las rosas. Queremos justicia económica, pero también queremos respeto, el reconocimiento, el derecho a existir en plenitud, sin ser reducidos en la dimensión de lo que hoy somos. Zorionak guztioi y feliz tarde, compañeras y compañeros. Eskerrik asko, diputatu anderea. Niri futbolaren jai hau asko gustatzen zait, eta bereziki asko gustatzen zait Gipuzkoan barrena dabilelako. Urtero, herriz herri. Uste dut hori oso garrantzitsua dela. Eta baten batek galdetuko du, algunos estará preguntando, ¿y este año por qué en Irún? Ea bideo honek, a ver si este vídeo nos aclara algo. Zelako irudiak, zenbat historia ehun urtetan. El Estadio Gal de Irún abrió sus puertas el 19 de septiembre de 1926 y fue construido gracias al donativo de 150.000 pesetas de Salvador Etxeandia. Se inauguró en un acto al que acudieron 10.000 personas y que contó con la presencia de las autoridades estatales y locales. El partido inaugural enfrentó al Real Unión con el Barcelona, finalizando con empate a 2 goles. Por cierto, el portero de ese partido era un tal Emery, por si les suena de algo. Irailaren 19an beteko ditu 100 urte Stadium Galek, estadio hori kirol lorpen historikoen testigu izan da, eta sinistuta gaude urte onenak oraindik etortzear daudela. Gipuzkoako Federazioak urteurrena ospatzeko bereziki egindako plaka bat emango dio Real Unioni. La Federación Guipuzcoana de Fútbol hace entrega de una placa conmemorativa al Real Unión con motivo del centenario del Stadium Gal. Entrega el premio, saria emango du Manu Díazek, Gipuzkoako Futbol Federazioko presidenteak, eta saria jasoko du Igor Emerick, presidente del Real Unión de Fútbol. Unai, mikroa zuretzako. Bueno, eskerrak eman, Real Unionen partez, holako momentuak bizitzea 100 urte ondoren, hunkigarria da guretzat, baina batez ere Real Unionetik pasatu geren guztiontzat, eta jakinda beti, Real Union Gipuzkoan dagola eta zuen etxea dela. Eta seguraski agian ez denak, baina hemen zaudeten gehienak pasa zeratela Stadium Galetik, eta hemendik aurrera ere, zuen etxea jarraitzen izango dula. Eta bide batez ere, bai nahi nuke eskerrak eman, baita zoriondu Reala aurtengo lorpen handiarengatik Gipuzkoaren futbolaren izenean, eta zoriondu Mikel. Nere partez eta baita ere Real Unionen atzean, dagoen pertsona baten partez gaur ezin izan dula hemen egon, bera, Real Unionen atzean dago, Hondarribin hasi zen, Realatik pasatzen gero, Realetik atera eta hainbat klubetan jarraitzen zuen jokalari bezala, gero entrenatzaile bezala, hasi zen Lorcan, gainera hemen Estadion Galen, gau beretzako gau polit bat, bizituz eta hemengoentzat ez hain ona, guretzat ez hain ona. Eta momentu horretatik, Real Unionen, bizi izan zuen momentu horretatik eta hasieratik ere, Mikel bere atzean egon zen. Eta momentu guzti horietan, gero joan zen Lorcatik Almeriara, Almeriatik jarraitu zuen bere ibilbidea, Moskun, Valentzian, Valentziatik joan zen Parisera, Londresera, gero handik itzuli zen, Villarrealera, Arsenal eta gero, Villarreala itzuli zen, barkatu, eta bukatu zuen orain dagoen lekuan, Birminghamen. Eta berak nahiko zuen hemen egon, Mikel, nahiko zuen hemen egon, zurekin egoteko, besarkada emateko, gaur igual ez dizu emango, baina beste egun batean bai, eta bere partez, familiaren partez, nire partez ere, eta Real Unionen partez, zorionak. Eta mila esker guztioi sari honengatik, Estadion Gal zuen etxea delako, Real Unionen etxea delako, eta Real Unionek ere merezi duelako. Mila esker Manu eta mila esker federazioari. Aurrera egingo dugu, eta Irunen egonda, ez dugu aukera alperrik galtzen utziko. Entzuten da? Igual holan hobeto? Bi mikro dauzkat, eh? Batetik entzungo da. Estando en Irún, decía Que no podíamos dejar de la ocasión de felicitar al Club Deportivo Behobia por su 50 aniversario. Txalo bero bat Behobia Kirol Elkarteari, hauek ere ospakizunetan murgilduta daude, 50 urte betetzen dituzte, federazioak oroigarri bat prestatu du, eurendako se entregará una placa conmemorativa al Club Deportivo Behobia, entrega a Manu Díaz, presidente de la Gipuzkoako Futbol Federazioa, recoge Ángel Barona, presidente del Club Deportivo Behobia. Zorionak. Orain bai, mikrofonoa ondo dabil. Bueno, sari banaketa ekitaldiarekin hasiko gara, eta sari honek, niri ilusio berezia ematen dit, Debagoienera datorrelako. Areto futbolarekin hasiko gara, eta nik ez dut zerikusirik izan, baina bai, sari hau Debagoienera, este premio viene al Alto Deba, allí, lo que está al fondo de Gipuzkoa, ¿os suena? Casi Vitoria. Bergara, Arrasate, Eskoriatza, Aretxabaleta. Jarraian datorren klub hau duela 13 urte sortu zuten. 13 urte. Talde kluba bera berria da. Eta ia-ia urtez urte mailaz igotzen joan dira. Irailean Errege Kopa ekarri zuten Arrasatera eta denboraldia amaitu dute bigarren B mailara igotzen. Zorionak Mondrateko mutilei. Saria emango du barkatu Enrique Sánchezek, ez, Oneidak barkatu, Oneida Zubiak, Gipuzkoako presidente ordeak. Badatoz. Enrique Sánchez ordezkariren batekin dator. Ados. Zorionak. Badatoz, saria ematera. Horra, areto futboleko kirol talde onenaren saria 2024, 25, 26 denboraldian Mondraterendako. Bueno, esan dauen moduan, hasi ginen orain dala 13 urte, izan diela, zoragarrixak, gustoko jaten emutia eskerrak, Gipuzkoako Futbol Federazioai, beti laguntzeko prest dazelako, eta, ez dakit zer esan, gustoko jaten be, zoriontzia, Gipuzkoa mailan eta, gazen klub danoi, porque benetan zaila da, elkartiak aurrera ateratzia, gainera areto futbolian ez jate guztetan holako gauzak esatia, baina da apurtxo bat, kirol minoritario bat, Ez ja gustetan hori esatia. Horretarako gabizitzen lana, baina gustoko jatenez zoriontzia be, elkarte guztiek, Gipuzkoako elkarte guztiek gabizelako eta ikusi itzen dala, gabizen lana itzen, areto futbolai buruz, orduen hori, zoriontzia danoi eta eskerrik asko. Eskerrik asko zeuri. Eta jarraian, denboraldiko talde onenaren saria banatuko dugu. Kostaldeko talde batek eramango du sari eder hau. Gizonezkoen denboraldiko futbol talderik onena da gazte mailako Zumaiako taldearendako. Euskal Ligara igo dira aurten. Jasoko du saria Jesus Mari Zamorak, Realeko jokalari mitikoak, barkatu, eman egingo du, jasoko du saria Zumaiako jokalari taldeak. Badirudi Zumaiakokoak ona igotzeko behintzat motel dabiltzala liga irabazteko bai, baina lega mutilak. Kuadrilla ederra dator gainera. Hor duzue Jesus Mari Zamora zain, nork jasoko du kapitainak, entrenatzaileak. Ez dut saria nik eramango etxera. Horra, Zumaiako taldeko mutilak. Badugu talde argazki baterako denborarik. Ea, mutilak, venga, azkar batean. Batu danok, hona aurrera. Tira. 10 segundutan, talde argazki bat. Batzuk aurrean, besteak atzean, makurtuta batzuk. Horra. Eta berba egitera inor animatuko al da. Ahí ba. Eskerrak eman, motel. Bueno, momentu hau aprobetxau, eskerrak emateko, honen parte izan gean danai. Aurrena klubai, izan dialako aurrena guretan sinistu duenak, entrenatzaile taldiai, beti izan dialako guri buruan sartu iguenak helburu hau lortzea posible zala. Gero baita gurasoai, lagunai, partidu animatzen egon dianai, jokalariai baita, porque gu izan gea azkenean entrenamentura, partiduro, hau aurratea dunok, eta azkenik Gipuzkoako federazioai, premio hau emateatik eskertzeala, eta hoixe, hau pa Zumaiako. Hortxe, Zumaiako datorren denboraldian Euskal Ligan. Eskerrik asko. Kuadrilla ederra. Ea datorren urtean Euskal Ligan ere neurria ematen duten. Bagoaz, poliki-poliki aurrera, oraindik sari asko geratzen zaizkigu, sari ederrak, eta jarraian datorren saria ere ederra da. Kirol ibilbide osoa saritzen duelako. En el siguiente premio se reconoce toda una trayectoria deportiva. Ostadarren 9 denboraldi eman zituen eta Añorgan beste 14. Eta pentsa, gaur egun Resolako taldean jarraitzen du golak egiten. 9 temporadas en el Ostadar, otras 14 en la Añorga y hoy en día sigue metiendo goles en el equipo de Rezola. Kirol ibilbidearen saria da, premio a la trayectoria deportiva Izaskun Sananizetorendako. Zorionak. Saria emango du Asier Pabonek, Gipuzkoako Futbol Federazioko zuzendaritza batzordeko kideak, eta Izaskun Sananizetok jasoko du. Ez naiz asko luzatuko, bakarrik federazioai eskerrik asko eta bereziki futbolari bidean jarri dizkidan pertsona guztiengatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko Izaskun, gozatu sari horrekin. Lehen gure kiroleko balioen gainean egin dizuete berba, hurrengo saridunak ondo baino hobeto batzen ditu balio horiek. Nuestro árbitro Jorge de la Sota es un ejemplo de superación. Tras sufrir un grave accidente laboral y tras una larga y compleja rehabilitación, volvió a los campos de fútbol a continuar con su pasión. Epailearen txistua zintzilikatu duen honetan, bere lana errekonozitzeko momentua iritsi da. Ahora, tras colgar el silbato, llega el momento de reconocer su valor. Mesedez, Jorge de la Sota, igo zaitez hona gora. Saria emango du Aritz Gomezek, epaile ohia eta Gipuzkoako Futbol Federazioko zuzendaritza batzordeko kideak. Te animas? Berta egitera animatzen zara? Venga, utzi saria bertan. Igual mejor en castellano, porque en euskera me voy a trabar demasiado. Nada, seré breve. En primer lugar, quería dar las gracias a mi amigo José por empujarme a entrar en este mundillo allá por 2014. La verdad es que desde aquel entonces he tenido la oportunidad de conocer a mucha gente, aprender valores, al final experimentar desde dentro, que al final no es lo que mucha gente se cree lo que somos, y estoy muy orgulloso de ello y todo lo que he aprendido desde aquel entonces. Otros muchos, al final me han dado otro tipo de enseñanzas, consejos, risas, momentos, pero estoy muy contento por todo lo vivido en todo este tiempo. Zorionak, txalo bero bat, Jorge de la Sotari. Besarkada berezi hori, zalantza barik. Hurrengo saria kiroltasunarena da. Gipuzkoako Foru Aldundiaren babesa duen Deportivity proiektuaz kadete mailako 2500 partidu baino gehiago jarraitu dira. Erraz esaten da. Con este proyecto se analiza el desarrollo de los partidos de la categoría cadete para conseguir un comportamiento deportivo en los campos de fútbol. Este año premiamos a los equipos y grada que han conseguido los primeros puestos en las clasificaciones otorgadas por los árbitros y entrenadores de la categoría. Eta sarituak dira, los premiados son kadete maila mutiletan Orioko C, kadete maila nesketan Zestoa B, kadete maila areto futbolean Mondrate B eta kiroltasun handiena izan duen armaila Goierri Gorri B. Sari hau ematen lagundu egin beharko didazue banaka batzuk. Entregan el premio Roberto Ramajo, director de Deportes de la Diputación Foral de Guipúzcoa, Kepa Arrieta, presidente de la Federación Alavesa de Fútbol, Álvaro Sainz, responsable de gesto deportivo, y Jon Ander Azkue, directivo de la Federación Guipuzcoana de Fútbol. Ados, argazkietarako jarri mesedez. Eman, barkatu, eman pausotxo bat aurrera. Hona aurrera. Askoz ere argiztapen hobea dago eta, hori da. Tira, nor da Goierri Gorri armailako ordezkaria? Esan didate, mikroa eurei utzi. Hor jarriko gara, txuletak. Ados, ados. Hauek ja ez, berbaldia prestatuta ekarri dute. Lehenik eta behin eskerrik asko bihotzez sari honengatik. Harmaila bat ez da bakarrik animatzeko lekua. Errespetua, batasuna eta taldearekiko maitasuna erakusteko tokia ere bada. Gu beti saiatu gara gure taldea indarrez bultzatzen. Baina aldi berean aurkariak, arbitroak eta kirolaren balioak errespetatzen. Azkenean kirola irabaztea edo galtzea baino gehiago dela uste dugu. Sari hau harmaila osatzen dugun pertsona guztiena da. Astebururo bertan egoten direnena, ahotsa uzten dutenena eta giro ona sortzen dutenena. Eta nola ez, gure neskentzat eta haien entrenatzaileentzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko zeuri. Segi lasai danok bai. Bestela luzatuko zaigu gaua. Dena dela norbaitek zerbait esatea gura badu, eskatu mikroa lasai, eh? Ez dago arazorik. Aurrera egingo dugu. Jarraian, emakumezkoen kirol lorpen onenaren saria dator. Eta sari hau da Hernani Kirol Elkarteko Euskal Ligako taldearendako. Lehenengo aldiz hirugarren mailarako txartela lortu dute denboraldi bikain baten ondoren. Saria emango du Ana Rodríguez Fousek, Gipuzkoako Futbol Federazioko zuzendaritza batzordeko kidea eta emakumezko futboleko batzordeko presidentea. Eta, zela ez, Hernaniko jokalariek jasoko dute. Aurreratu denak pixkat, hori da. Aurreratu, aurreratu. Horra talde argazkia, horra Hernaniko neskak, hirugarren mailara igo den taldea. Kaixo, arratsalde on. Bueno, eskerrik asko lehenengo federazioei sari honengatikan eta gero bai, bueno, Hernanik lehenengo aldiz hirugarren mailara igoko danez, ba, eskerrak eman hemendik, bueno, gurekin igoera honetan, ba, laguntzen egon dian guztiei, bereziki gurasoei, staffari ere, eta nola ez, ba, talde osoari eskerrak, eta hoxe, eskerrik asko. Eskerrak zuei. Hurrengo saria ere ederra, leherenen nabarmendu dugu, kirol ibilbidearen sariak ederrak izaten dira. Eta sari hau da, areto futboleko kirol ibilbidearen saria, Rubén González Rasines Monchirendako. A sus 45 años sigue en activo tras una larga y brillante trayectoria en el fútbol sala, 4 temporadas en el Lauburu Ibarra, 3 en Lizarra, 1 en Logroño, Bilbo y Ribera Navarra y 19 en el Goierri. Hacen de Monchi un ejemplo de pasión por este deporte. Zorionak. Entrega el premio Txema Vallés, Gipuzkoako Futbol Federazioko areto futboleko batzordekidea eta Monchik jasoko du. A ver, pues en primer lugar, dar las gracias a la federación por el reconocimiento. En segundo lugar, a mi familia por el apoyo que me da. Y para acabar, pues a todos los clubes en los que he estado, especialmente el Goierri, que me dio la oportunidad de empezar y que es mi casa y en el cual sigo. Eskerrik asko. Zorionak eta eskerrik asko. Hor Ramontxi, areto futboleko kirol ibilbidearen saria jaso duen laguna. Eta orain entrenatzaile onenaren saria dator. Nork irabazi eta Aritz Otxotorenak. Jubenilen ohorezko mailan bigarren postua lortu du Antiguokoren taldea zuzentzen, datorren denboraldian hirugarren mailara egingo du salto Pasaia Kirol Elkartea entregatzeko. Diogun moduan entrenatzaile onenaren saria Aritz Otxotorenarendako. Saria emango du Josu Zubiak, presidente del Comité de Entrenadores de la Federación Guipuzcoana de Fútbol. Aupa, bueno, eskerrik asko lehenik eta behin, Josu, Manu eta konpainia, bueno, niretzako plazer bat, sari hau jasotzia, bestalde eskerrak familiai, bueno, badakite intentsia oso handiz bizi dela gurian ofizio hau eta ez erresa kasu batzutan holako gauzak aurrera ematea. Eta bueno, gaur hemen ez daude, baina aipamen berezi bat, Pekian, Oier Errandonea, Oier Berra eta Iker Benitezi, nere estafean egon dian pertsonak, eta beraiengatikan ez balitz, nik hau ez nuke jasoko, eta jokalariengatik ez balitz, ere ez. Orduan, aipamen berezia beraientzako, eta bukatzeko, aipamen berezi bat bai, Gipuzkoako Futbol Federazioari eta bai, entrenatzaile eskolari, euskerari ematen dioten presentziagatik, eta pixkanaka goazen, euskerari bere presentzia ematen diogun futbolean ere. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Aritz. Eta zorionak sari horrengatik. Jauzi batean, futboletik areto futbolera etorriko gara. Sari berbera emateko, entrenatzaile onenaren saria emateko. Es el entrenador vizcaíno del equipo de segunda división B de Lauburu. Han ganado su competición y han disputado el ascenso a segunda división. Mikel Diestro deja un gran recuerdo en Ibarra y hoy reconocemos su aportación al fútbol sala de Guipúzcoa. Mesedez, Mikel Diestro etorri saria jasotzera, entrega el premio Naiara Salinas, Gipuzkoako Futbol Federazioko zuzendaritzako kideak. Muchas gracias a la federación, en primer lugar. Muchas gracias a Guipúzcoa por esos 5 años maravillosos que me ha dado de acogida a un bilbaíno como yo. Estoy muy agradecido a todos vosotros y especialmente también muchas gracias a mi familia, especialmente a mi mujer, que sin ti esto no tendría ningún sentido. Todos los que sois aquí entrenadores, os dedicáis a esto, sabéis que es lo más importante de todo, con quién compartirlo, más allá de cualquier éxito, de cualquier título. Y ese título es el más importante de todos. Muchas gracias. Zeuri, Mikel. Futboleko denboraldiko klub onenaren sariarekin egingo dugu aurrera, eta bai, etxean jokatzen dute sari hori aurten Real Unionendako da, lehenengo taldea kategoria igo da, brontzezko kategoriara. Zorionak zentzu horretan, zorionak bigarren taldeari ere ohorezko erregional mailan, jaun da jabe izan direlako eta horrekin batera sekulako lana egiten dabiltza harrobiarekin. Horrenbestez, aurtengo klub onena Real Unioni. Barkatu, saria emango du Jabi Ibarrak, Gipuzkoako futbol zuzendaritzako kideak, Mikel Bengoak jasoko du Real Unioneko kirol zuzendariak. Hola, muchas gracias a todos, en especial a la Federación Guipuzcoana de Fútbol por estos premios, que son unos premios muy, muy emotivos, y esto muchas veces más que un premio al rendimiento deportivo de una temporada, en este caso recogiendo el premio en nombre de todos los futbolistas, entrenadores, staff y jugadores y personal del Real Unión, es un premio, diría que a la resiliencia de una temporada, ¿no? Porque veníamos de 12 meses atrás de sufrir un varapalo muy importante con el primer equipo y al final esto, como la vida, no consiste en no caerse, sino en cómo te intentas levantar, ¿no? Y en este caso, es un premio para toda la estructura y, otra vez lo dicho, muchísimas gracias a todos por este evento. Eskerrik asko zeuri. Bideak irekitzen sariarekin egingo dugu aurrera. Abrir caminos es difícil, tanto en el fútbol como en la sociedad. Ez da batere erraza bideak irekitzen ibiltzea, bereziki emakumezkoa bazara. Si además es mujer, todavía es más complicado. Y si hablamos de arbitraje, resulta casi imposible. Zer esan, epaile moduan aitzindariak izan ziren horien gainean. En la década de los 80, Amaia Sandín fue la primera árbitra federada en Gipuzkoa. 80garren hamarkadan, Gipuzkoan izan genuen federatutako lehenengo emakumezkoa izan zen Amaia Sandín. Gaur, horrexegatik jasoko du berak saria. Zorionak. Saria emango diote Egoitz eta Oier Castrok, epaileak dira, eta Amaiaren lobak. Entregan el premio Egoitz y Oier Castro, árbitros y sobrinos de Amaia. Sin duda alguna, un momento especial. Eta oroigarria ere jasoko du Amaiak bere partiduko lehenengo epaileko moduan egin zuen partiduko akta. Zorionak, Amaia. ¿Puedes con todo? Bai, piztuta dau, lasai, está encendido. Pues nada, como todos, daros las gracias. Estoy súper emocionada. Nunca pensé que en el 87, 88, que yo empecé, me encontraría aquí. Viendo a un montón de gente que me encanta. Es increíble. Me quedo sin palabras. Y más cuando veo mi primer acta del arbitraje. Estoy que no me lo creo, vamos, encantada. Y ver a tantas chicas. Bueno, esto ha cambiado una barbaridad. Ojalá que sigamos así, que es una gozada, que no necesitamos saber jugar a fútbol muy bien, pero que es bueno que tengamos sitio en todo, en el arbitraje, como entrenadoras, como aficionadas, como todo. Pues nada, lo dicho, muchas gracias y a todos en general. Y a mis sobrinos. Zorionak, Amaia, eskerrik asko. 80garren hamarkadatik, Donostiako Kontxa hondartzan egiten den futbol lehiaketaren antolakuntzan dihardu Jon Kepa Eguren. Bertan, heldu, gazte zein ume elkartzen ziren, eta gaur egun, Donostia duen altxor honetan Donostiako ikastolek hartzen dute parte. Urte hauetan guztietan zehar, Jon Kepak entrenatzaile eta delegatu lanak egin ditu. Hondartzaz gain, Axularreko futbol taldean ere ibili da. Mila esker egin duzun lan guztiagatik hondartzan, asko botako zaitugu falta. Plaka bat merezi baldin badu hor, Kontxako hondartzan zu zea, Hondartzako xerifa izan zen urte guzti hauetan, eta falta botako. La federación tiene un cuadro de mareas. Sí, de mareas. Y es con ese cuadro de mareas con el que planifican ya toda la temporada. Con 15 días de antelación o así ya se envía a cada colegio los horarios. Bidean lagunak egin, gurasoek errespetua eta esker ona adierazi, eta hondartzan zein zelaian aurkari izan dituen horien berotasuna ere jaso du. Y los de la tercera tanda y última, después de jugar el partido, su trabajo es recoger cada equipo una portería. Herriko ikasle eta ikasle horien partetik, mila esker izan zaren eredua izateagatik. Orain, baina, agur esateko momentua iritsi zaio. Bere ilusioak ordea bizirik jarraitu behar du. Denon artean Donostiako hondartzako lehiaketak aurrera egin dezan. Mila esker Jon Kepa. Jon Kepa Egurenendako aurtengo Gipuzkoako baloreak saria, geure jokalari askok Deba, Zarautz edo Donostiako hondartzetan eman zituzten lehenengo urratsak futbol jokalari gisa, hondartzako futbol txapelketa Gipuzkoako kirolaren ondarea da, eta gure hurrengo sariduna ondare hori mantentzeko lan gehien egin duen pertsonetako bat. Horrexegatik jasotzen du gaur saria Jon Kepa Egurenek. Saria emango du Iñigo Letamendik, Gipuzkoako Futbol Federazioko idazkari nagusiak, eta jaso igo dadila protagonista saria jasotzera mesedez. Bueno, bost edo sei folio prestatuta neuzkan, baina familiak ez dituzte gehiegi luzatzea, gainera sari pila bat daude hor banatzeko. Eskerrak eman nahi dizuet denei. Batez ere nerekin hondartzan lanean ibili dien guzti horiei, Jon, Lukas, Peru, Mai, Josu eta guzti horiek. Eta eskaera bat egin behar dut, batez ere Donostiako klubei, digo, bueno, klubei eta ikastetxeei. Hondartzako txapelketa Donostiako ondarea da, eta benetan zaindu behar dugu. Hau guztion lana da. Eta mesedez eskatzen dizuet, ondare horri indar ematea. Eta ahalegin guztiak egitea hori zaintzeko. Ez dut inor ezagutzen hondartzatikan pasa dena, urteak pasata, eskertzen ez duena hor parte hartzeko aukera izatea. Orduan mesedez, indarra eman diezaiogun hondartzako txapelketari, baita ere Futbol Federazioko antolakuntza da eta, bale? Orduan, bueno, ba hori, errespeto pixka bat eta indarra eman iozue. Venga, mila esker. Eskerrik asko, Kepa, eta zorionak. Bagoaz aurrera, eta memoria pixkat egiteko eskatuko dizuet. Vamos a hacer un poco de memoria. No vamos a ir muy atrás, ¿eh? Tenemos bastante fresco esto. Partido de ida del playoff de ascenso a Primera División. Lehenengo mailara igotzeko playoffeko joaneko partidua Bartzelonan. 4-1eko markagailuan. La vuelta se juega en el nuevo Z7 de Zubieta. 84. minutua eta 1-1koa markagailuan. Minuto 84 y empate a 1 en el marcador. Hacían falta 3 goles y solo restaban 6 minutos más el añadido. 3 gol behar ziren eta partidua amaitzear zegoen. Cuando nadie creía, ellas creyeron. Ez zuten amore eman. En lo que ya se conoce como el milagro de Zubieta, igualaron la eliminatoria y a penaltis consiguieron un ascenso histórico. Igoera historikoa lortu zuten penaltien txandan. Horrexegatik, emakumezkoen kirol lorpenaren saria da Real Sociedad B taldearendako. Txalo bat mesedez. Saria emango du Ainhoa Azkuek, Gipuzkoako Futbol Federazioko zuzendaritza batzordeko kideak eta Realeko jokalariek eta teknikoek jasoko dute. Zorionak txuri urdinei. Joan leku hartzen. Hona hemen, Bartzelona boteretsuari mendean hartzeko kapaz izan direnak. Aurreratu pixka neskak, zentimetro batzuk aurrerago. Tira, nork hartuko du mikrofonoa, Josu? Bai, bale. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko federazioai sari honengatik eta hau posible egin zuten guztiai, bai klubai, familiai eta lagunei. Ta, bueno, azkenian urte guztiko lanan saria izan da, eta hoxe, eskerrik asko. Eskerrik asko neskak eta zorionak berriro ere. Laburra eta ona bada, bi bider hobeto. Epaile onenaren sariarekin egingo dugu aurrera, areto futboleko epaile onena, mejor árbitro de fútbol sala. A pesar de su juventud, destaca por sus ganas constantes de aprender, crecer y seguir mejorando en cada partido. Su compromiso, seriedad y cercanía le han convertido en un árbitro muy valorado tanto por jugadores como por entrenadores, y no es fácil. Fruto de ese esfuerzo y de su evolución constante, esta temporada ha logrado debutar en la máxima categoría de las competiciones guipuzcoanas, la División de Honor, un paso que confirma su progresión y su prometedor futuro en el arbitraje. Epaile onenaren saria jasoko du Iker Monjek, etengabe ematen dabilen aurrerapausoengatik. Zorroztasuna, konpromisoa, zintzotasuna eta gertutasuna erakutsiz. Horra bada, saria ematen Abel Asenjo igoko da, Iker Monjek jasoko du sari hau. Bueno, bai, lehen bai lehen, eskerrak eman nahi nion nere amai eta ne neskai, beti ne alboan daude nei laguntzeko. Eskerrak eman ere bai Gipuzkoako Federazioai eta Cogafatzen dauden langile guztiei, azkenen asteburu guztietan partioak ateratzen diteu berein esker, eta nere komiteko arbitro eta arbitra guztiei, azkenen jakina duen guztia berein esker da, eta hoi, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ahora vienen unos buenos goles, ojo. Gol ikusgarri hauek ikusi eta gero, después de ver la selección de goles, vamos a pedir a algunas personalidades que nos acompañen, que suban para entregar estos premios. Les he visto antes por ahí. Xabi Prieto, Aintzane Encinas eta Monchi Mesedez Igo, subir por favor, y me ayudáis con esta tarea. Aurtengo gol onenak dira, gizonezkotan Mondrako Martxel Azpilikuetarendako, emakumezkotan Irauli Bosteko Sandra Emezabalendako eta areto futbolean Eguzki taldeko Aitor Arkorendako. Zorionak hiruroi. Norbait falta zaigu? Akaso ez da etorri? Bai, baina zer du hemen? Bueno, aurrera egingo dugu. Utzi saria eta emango diogu gero. Zuzeneko kontuak, jaun andreok. Oso ondo, eskerrik asko, gol ikusgarriak egin dituzue aurten. Hauek goletako batzuk, hauek saridunetako batzuk. Sari hau ere etxera dator. Emakumezkoen talde onenaren saria. Jasoko du Bergara Kirol Elkarteak orain dela 2 urte preferente mailan zeuden eta 3 urtetan 2 txapelketa irabaziz, aurten Euskal Ligara igotzea lortu dute bergararrek lehendabiziko aldiz. Gainera bihar ospakizun ederrak dituzte antolatuta. Saria emango du Goizane Alvarezek Kultura, Kooperazio, Gazteria eta Kirol Departamentuko foru diputatuak eta saria jasoko du edo jasoko dute Bergarako jokalari eta entrenatzaileek. Zorionak! Mahonero kuadrilla ederra dator hemen. Mahonera kasu hontan. Horra aurtengo emakumezkoen talde onenaren saria, protagonistak denboraldi ederra egin dute eta kategoria igotzea lortu. Pixka bat aurrerago neskak. Bai, kontuz. Horra talde argazkia. Zorionak Bergara. Eta nor animatuko da berba egitera? Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman Gipuzkoako Federazioa sari honegaitxik, baitxa ibilbide honetan gurekin egon dian pertsona guztiei, izan entrenatzaile, jokalari, guraso, eta esker berezixak eman Manoloi, oin dala urte batzuk ideia honetan sinistiarren eta batez be nesken futbolian sinistiarren, eta nola ez Landerri be bai, bere bidelagun izatearren, eta bukatzeko zoriondu, amets bat, egi bihurtzearren. Eskerrik asko. Eskerrik asko zeuei eta zorionak neskak. Horra Bergara Kirol Elkarteko neskak. Tira, futboleko epaile onenaren sariarekin egingo dugu aurrera, eta sari hori da Markel Gutiérrezendako. El colegiado ibarrés ha conseguido el ascenso a Segunda Federación tras una gran temporada en la siempre exigente Tercera División. Entrega el premio Gorka Sagués, presidente del Comité Técnico de Arbitraje de la Federación Guipuzcoana de Fútbol. Recoge el premio Markel Gutiérrez. Segundutxo bat, jarri biok argazkirako, bai. Bueno, atxalde on danoi, hasteko eskerrak emotia Gorkai, azkenean berak erabakitze du nori emotia saria, eta bueno, ba ondo hau neri emotia, ez? <laughs> Beste alde batekin, lehen Aritz igo da beste sari bat emotera be, ba bueno, urtia luzia terceran, partidu asko dare, eta Aritz da gure ondua laguntzeko, partiduetan ba, dana nola doian galdetzeko, proba bakoitza ditugunean gurekin dau beti, eta hori be eskertzekoa da. Así, eskerrik asko Aritz. Ezin naiz hemendik jun ez da, ba, bueno, nerekinan laugarren ilaran daren taldekideak aipatu barik. Aipatzekoa da guk proba bakoitza ditugunean oraintxe Areition diala Eibarreko kirol hirixan, beti geratze gara afaltzen gure artean, egun ona edo egun txarra eduki dezakezu, baina beti gure tardian, ba, bueno, afari on bat dano batera, eta holan ixten ditugu probak guk beti. Eta, bueno, bukatzeko aurten, nik Eibarren bi referente handi izan ditu beti. Gaizka Altuna han dagoena eserita, ojalá bera be, ba, bueno, bere igoera lortzea lehenengo ref mailara, eta Jorge Rubio. Aurten Jorgek, ba, bueno, bide oso politxa eduki dau, hirugarren ref mailan pitauta, bigarren ref mailan igo zan, eta aurten ustia erabaki dau. Ba, bueno, bi haiei eskerra emotia, ba, bide hontan enetako bi referente handi izan direlako. Eskerrik asko danagatik. Eskerrik asko zeuri. Eta jarraian, herri txiki, klub handi saria. Gipuzkoako klubek gizarte mailan kirolaren hedapenagatik eta praktikagatik askoz haratago doan lana egiten dute. Eta lan hori askoz garrantzitsuagoa da herri txikietan. Izan be, bertan futbolak, klubak gizartea egituratzeko erreminta garrantzitsua dira. Horren adibide da Idiazabal Futbol Elkartea. Eurendako aurtengo saria emango du Itxaso Egañak Gipuzkoako Futbol Federazioko zuzendaritza batzordekideak eta saria jasoko du Matias Aranburuk, Idiazabalgo presidenteak. Bueno, lehendabizi eskerrak eman Gipuzkoako Federazioari. Idiazabal herri txiki bada, 2300 biztanle ditugu, eta horre beak beti jende bila ibiltzen gea. Beste herrietako jende bat etortzen da, eta bueno, saiatzen gera aldan hobetona tratatzen, ikusten, egiten, besterik gabe. Eskerrik asko. Zein hasiera zoragarria elkarrekin egiten ari garen bide honetan. Tira, lortu dugu efektua, ezta? Txukun geratu da sarrera hau. Zalantza barik, aurtengo kirol lorpena, kopa hau, Sevillatik Gipuzkoara ekartzea izan da. Horrexegatik, sari hau jasoko du Real Sociedad Futbol taldeak. Saria emango du Oneida Zubiak, Gipuzkoako Futbol Federazioko presidente ordeak eta saria jasoko dute Xabi Prietok eta Angel Oiartzunek, Realeko ordezkariak. Tira, aurten ez zaizue berdegunean egotea tokatu, baina seguru izango duzuela zer esan. Bai, Gabon. Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman Gipuzkoako Federazioari emandako bi sariengatik. Zoriondu sailkatu guztiak, bereziki zuri Mikel, erreferente bat izan duzealako, eta zure albotik pasa gean guztiok, asko ikasi dugulako. Ta gaur erresa izango zan, ez? Kopari buruz hitz egitea, zeren ikaragarria izan du zan, Sevillan bizi genuena, baina gustatuko litzaidake goraipatzea, gure bigarren taldeek egin duten denboraldia, ez? Bai nesketan, igoera lortuz, eta bai mutiletan, Jon Ansotegren taldea, bigarren maila, mantenduz, kriston denboraldia, eta hori Reala bezalako klub batentzat, nun bere oinarria harrobia den, uste dut oso harro sentitzeko denboraldia izan dudala, beraz jarrai dezagun lanean eta ea datorren urtean ere bai sariren bat lortzen dugun. Mila esker. No, yo simplemente, bueno, disculpar, pediros que disculpéis la ausencia del presidente de la Real. Me consta que quería estar en este acto, pero la verdad es que tiene una agenda, bueno, ha hecho que sea imposible que esté aquí. Yo le suelo decir que desde luego no ha sido educado en la comodidad, joder, es cierto, ¿no? Tiene un cúmulo de actuaciones importante, ¿no? Básicamente esto y deciros que reconocimientos de este tipo ayudan a que la labor de los consejeros de la Real, sea más llevadera y más agradable. De todas formas, sin desmerecer en absoluto al resto de los premiados, hoy creo que es la noche de don Mikel Etxarri, ¿no? Vamos a oír cómo efectivamente ayudaba a muchísima gente, cómo efectivamente hay muchísima gente que está agradecida a lo que pueden ser, a lo que han sido, no lo sé, sus enseñanzas. Yo no sé si habéis visto un partido al lado de él, pero yo de verdad que os recomiendo que si podéis, podáis hacerlo, porque os cuenta incluso lo mal que corre el lateral izquierdo del equipo contrario, ¿eh? Es así. Y luego tiene una cosa buena, y es que tiene una sucesión que ya veréis como todo lo que ha enseñado, seguro que en esa sucesión de su nieto Luca va a hacerse, pero muchísimo, muchísimo más evidente. Egitan, zoriona, Mikel. Que si tú quieres, vamos a ponerle tu nombre a la escuela de entrenadores de fútbol para que para siempre se llame Mikel Etxarri Gipuzkoako Entrenatzaileen Eskola. Gutzako, Sir Alex Ferguson Inglaterran izan da, gutzako euskal jokalarientzat uste dut Sir Mikel Etxarri izan duela, eta horrela deitzen diogu, eta Mikel futbola da. Joder. No le hemos dado el premio y ya la ha felicitado media sala. Aurten, Gipuzkoako futboleko mitoaren saria Mikel Etxarrik jasoko du. Tras una corta carrera como futbolista en Michelin de Lasarte, las lesiones le llevaron a los banquillos. Desde el mismo Michelin donde empezó, pasó a la Aurrera de Ondarroa, Sanse y Eibar, dejando una profunda huella en todos los clubes. A pesar de sus logros deportivos como entrenador y mentor de talentos, Mikel es considerado un técnico adelantado a su tiempo, un pedagogo de primer nivel y un referente como maestro de entrenadores. Su labor académica y pedagógica es extensísima, habiendo dado cursos y charlas por todo el mundo. Gure federazioak sekulako zortea dauka Gipuzkoako entrenatzaileen belaunaldi berriekin kolaboratzen jarraitzen duelako, eurak gidatuz. Y en agradecimiento a esa labor, desde este momento, la Escuela de Entrenadores y Entrenadoras de la Federación Guipuzcoana de Fútbol llevará su nombre. Aurrerantzean Gipuzkoako Futbol Federazioko entrenatzaileen eskolak Mikel Etxarriren izena izango du. Se entrega el trofeo Leyenda de Fútbol de Guipúzcoa y el acta de primer partido que disputó Mikel Etxarri como jugador. Entrega esa acta Manu Díaz, presidente de la Federación Guipuzcoana de Fútbol. La recoge el protagonista de hoy, Mikel Etxarri. Zorionak, Mikel. Bai. Entzuten da, ezta? A ber, Mikel, Maisu, ontxe noa, eske bi gauza daude zuri emateko, bi oroigarri, Eta mikroa eta bi honekin laguntza behar dut, eta bilatuko dut. Zuek ez duzue ikusten, baina hemen jende oso famosua dago eta daukat laguntzaile pilo bat bitxu. Mikel Labaka, Sergio Francisco, Anso, Jose Angel Iribar, Jose Mari Zamora, baina topaukot futbolista berezi bat. Nik nahi dut nere, federazioko harrobiko futbolista bat. A ber, zein dagoen. Bueno, oso urrin daude, neska, Zumaiako, Erreala, ber. Zu futbolista itxura daukazu. Futbolian jokatzen duzu? Bai. Ze talden? Luberrin. Luberri, ba, goazen, bazatoz. Nola daukazu izena? Luka. Ah, Luka. Abizena? Arteaga. Ah, Luka Arteaga. Ba, beira, gizon horri eman behar dio bi gauza. Ni presidente bezala, zu etorkizuneko futbolista bezala, bale? Ez dakit, eh? Beira, nik emango diot hauxe, serioagoa. Baina, hau da, gizon horrek jokatu zuen lehenengo partidua. Bitxu, hau da, hau. 10. ¿Qué hacías tú con el 10? Ze jartzen du hor? Miguel. Hor. Bera da, ez? Bera izango da. Ekipua? Michelin. Ekipua da. Michelin. Michelin, con el 10, Miquel. El que inventó la frase, el fútbol es defensivo porque si no te meten gol, la federación te regala un punto. Vale, vale. Luka? Abizena? Arteaga. Bigarrena? Etxarri. Etxarri? Gizon hori ezagutzen duzu? Bai. Nor da? Nere aitona. Zure aitona. Korrike, venga, korri! Pasatuko diogu mikroa, bai arrato, Yolanda. Buah. ¿Das la salida o tengo que salir yo? Bueno, buenas noches a todos. Qué decir, ¿no? Que estoy feliz de este acto que inesperadamente me ha llegado de la mano de las directivas, la directiva de la Federación de Guipuzcoana de Fútbol, y la verdad es que fue a la vez que una sorpresa. Me animé a seguir. Llevo 40 y tantos años en el fútbol, pues otros 10 más por lo menos, ¿no? La verdad es que todas las semanas más o menos los partidos televisados los cojo y luego los veo bien la copia, ¿no? Pero sigo inquieto, ¿no? Es un tema que me ha animado durante toda la vida, ¿no? Ya de chaval, siendo de Lasarte, como éramos de Lasarte, con un equipo de fútbol que se creó con un bar, ¿no? En un bar de Lasarte, veníamos domingo sí, domingo no, a jugar a la playa, ¿no? No como ahora que los postes los tienen aquí y tal, no, no. Coger los postes en el autobús del Tolosa, Lasarte, y a poner el campo y jugar y volver. Bueno, desde joven, desde muy joven, la pasión que he tenido por el fútbol ha sido muy grande. Iba a ver al Michelin con mi difunto padre, que lo perdí muy joven, con 13 años. Íbamos todos los partidos a ver al Michelin. Al Michelin contra el equipo de tu pueblo, contra el Vergara jugamos la final. Perdimos. Bueno, luego, posteriormente, después de varios años en el Michelin, cuando pasé la edad, fiché en el mismo equipo, seguí durante 2 años y pico, de ahí pasé a Calahorra, Calahorra Motrico, Motrico Tolosa, y Tolosa vuelvo al Michelin. Ahí, en ese Michelin, en campo de Beasain, tengo la desgracia de romperme tibia y peroné, con lo cual tengo que dejar el fútbol y es la ocasión para empezar la vida de entrenador, ¿no? Hacer el curso de entrenador, animado por un profesor que tuve, un químico, yo entonces estaba estudiando peritos a la tarde-noche, e hicimos tanto el peritaje, tardando lógicamente más años de los debidos, y a la vez jugar en el Calahorra, ¿no? Era harto difícil. En un tiempo en el que el fútbol tenía ese atractivo, tanto en la zona de Guipúzcoa-Vizcaya, perdón, Guipúzcoa-Navarra, junto con La Rioja, participamos en un solo grupo. Bueno, pero vamos a dejar eso que no tiene demasiado cuento. El por qué yo, o esa pasión, me lleva a intentar entender el fútbol, a intentar ver, estudiar los movimientos, ver los tiempos, crear algo de sintonía en los movimientos para que sean coordinados. Y todo ese montaje, pues a base de hacer vídeos, ¿no? Bueno, el caso es que todo eso me llevó al cabo del tiempo de pasar por varios equipos, llegar a la Real Sociedad, estar de director deportivo, y eso me ha dado en esos 40 años la posibilidad de conocer el fútbol mundialmente, ¿no? Sí, tanto yo creo que África, Asia, América del Sur. Entonces, siempre con la libreta abierta para destacar los jugadores que creías que podían venir. Y eso me ha llevado, pues, a conocer tanta gente, a conocer a muchos de vosotros. Yo no voy a decir que conoceré al 50% de los que estáis aquí, pero por ahí andaré, ¿eh? No creas que se me escaparán muchos. ¿Por qué? Porque lo que he intentado trabajar mucho, un tema que todavía hoy yo he hecho mucho falta, que es la concentración. La concentración en el juego es determinante y en eso es donde me he aplicado. Y luego, en el caso que yo creo que ha podido incidir o influir en la toma de decisión de la federación, es el hecho de tener esa relación íntima, verdadera, con la gente, no engañar, es decir, estar siempre cerca de ellos. De hecho, he visto antes de empezar que ha llegado uno que ha viajado más de 500 kilómetros para venir, que lo cogí yo con 16 años, que es Juan Valillo, que lo conocéis prácticamente todos, ¿no? Que es de Tolosa. Y metíamos horas a punta pala, a punta pala. No para que sirviera para nada específico, sino para ir formándote tú, ¿no? De ahí, el año 78, vamos tres guipuzcoanos al examen del Nacional, que por estar estropeado el campo de Madrid nos llevaron a Oviedo, y de 222 matriculados aprueban 44, y los tres primeros los formamos Azkargorta, luego Luis de Andoain y el cuarto último yo. Pero, claro, para eso es muy importante, para mí, tenemos un viento a favor, es que la gente de Euskadi, de todas las profesiones que se conocen, es un grupo que es un grupo humano que trabaja mucho en sociedad. Funda las sociedades anónimas, funda las sociedades industriales, y ese arraigo a realizar los trabajos en grupo, yo creo que es un valor que ya viene añadido por el país en el que vivimos, ¿no? O en el que estamos acostumbrados a hacerlo. Y bueno, no sé, agradeceros mucho a todos por vuestra presencia y prometeros de que seguiré intentando que la gente esté muy formada. Hemos tenido la suerte en los últimos años que hoy es el día en que 4 entrenadores vascos están fichados para el año que viene en la Premier League. Entonces, no es ni una tontería, y os puedo decir que en nuestros 3 últimos años, de la misma forma, con Xavi ganando a Alemania, con Arteta siendo segundo, las llamadas telefónicas desde el extranjero han sido múltiples, ¿no? Entonces, eso satisface un poco y muchas veces piensas que igual eso es lo que han tenido en cuenta los de la federación. Pero bueno, nada, daros las gracias a todos por vuestra presencia, por vuestro calor, por vuestro cariño y por animarnos tanto a seguir trabajando por el bien del fútbol. Ba, jaun-andreok, hauxe gaurko prestatuta geneukana iritsi gara amaierara. Ez da izan gutxi, datorren urtean gehiago eta hobeto. Eskerrik asko. Barkatu! Ni agur esaten eta oraindik presidenteak ez du hitza hartu. Ondo, Manu. Eskerrak esan didazun. Gabon, eskerrik asko. Bueno, nahiko, ez dakit, emozio handiko arratsaldia. Eskerrik asko etortziarren. Sekulako ilusioa egiten digu hola ikustea Ficoba aretoa. Mikel, Xabik egin duen bezala eta Angelek, zorionak, merezitako saria. Bi ohar, nik, a ber, 5 minutuan amaitzen dudan, baina bi ohar, importantia beti bezala, urtero bezala, gure babesleei eskerrik asko, Clínica La Asunción, Rural Kutxa, muchísimas gracias por acompañarnos en esta aventura. Gero daukazue, Luntxa Stadium Galen, zorionak berriz Real Unión, eta gaurko kateringa han izango da, 3 minutu oinez, dano batera ora ilara baten joaten bagea, azkar egingo deu, y aprovechad, no sé si el año que viene vamos a tener gala con los recortes que nos están haciendo, o sea que aprovechad hoy. <laughs> Eta, bueno, nik, gauza pare bat esan nahi dut. Lehenengo, zorionak emotia, saridun danei, azkenian sekulako ilusioa da guretzat, sekulako poza, holako ibilbideak ikustea, holako lorpenak, oso bizi dagoen Gipuzkoako futbolak, lehenik eta behin hori, gure foru diputatuak hasieran erabili dago hitz bat, compañeros, compañeras, nik ildo beretik joango naiz, gaurkoa izango da bidelaguna izatea, alboan bidaia itxia eta gertutasuna. Para nosotros somos una federación pequeña, pegada a tierra. Todos mis directivos y todas mis directivas vienen de los clubes. No hay nadie que haya aterrizado de repente. Todos están en clubes, han sido deportistas desde el primer nivel hasta el nivel más modesto, y es un auténtico placer el viajar ya estos 5 años y medio con ellos y con ellas. Como es un auténtico placer ser compañero de viaje, bidelaguna izatia, Josu Zubia Gorka Sagues eta Iñigo Letamendik, hor egunero, federazioko makinak eta mugitzen dituenak. A mí es un honor enorme ser también compañeros de ellos, como decía nuestra diputada al comenzar. Y somos una federación pequeña, pero hacemos algo que ninguna otra federación puede hacer. Son las federaciones pequeñas, las federaciones territoriales, como la de mi amigo Kepa Arrieta, que hoy nos visita, presidente de la Federación Alavesa. Somos nosotros, podemos hacer 16 finales mañana, entre mañana y pasado, y tener a todos los directivos y directivas como Olentzero y Mari Domingi repartiendo copas. Pero no solo es en estas finales, estamos todo el año. Hacía la lista de los premios, epaileak, arbitruak, oso kuriosoa da, oso bitxikeri bezala esangot, Amaya me arbitró a mí cuando era futbolista. Y yo quería que viniese ella o Begoña, que fue la segunda mujer federada, porque eran de las mejores árbitras contando los hombres. Y cuando, como decía Mikel, cuando veníamos los de Vergara aquí a la jungla de Donostiarra, que nosotros no conocíamos, pues nos encantaba que ellas nos arbitraran. Pero es que es más divertido todavía, porque con Jorge estuve en el hospital, se acuerda Jorge perfectamente, que además me dijo, Manu, voy a volver a arbitrar, y lo cumplió, y hoy me ha emocionado ver a Jorge de nuevo. Fuimos a Las Rozas los dos juntos en coche. El presidente, el que entonces era presidente, Luis Rubiales, nos recibió. Jorge trajo una cami, no voy a decir de qué equipo, pero se la trajo de allí. E hicimos un viaje donde nos conocimos los dos, 800 kilómetros ida y vuelta, y fue fascinante. Pero Mikel Gutiérrez es tan buen árbitro y por eso está ascendiendo en categoría, que a mí me sacó alguna que otra tarjeta de entrenador. No voy a decir el color, Markel, queda entre nosotros. Onduan gaude, bide laguna gea. Real Unionekin zer esango? Pues bueno, pues tuvimos que cruzar los Pirineos porque sabíamos que iban a ascender en Semana Santa y nos partió las vacaciones. A Agurne, que hace conmigo todos los viajes, también a todos los partidos, pues interrumpimos los volantak de Valcarlos para venir a Irún porque sabíamos que ese día ascendían, ¿no? Hemos visto, Mikel, hemos casi llorado con el Lauburu, con los 3 goles del otro día de aquel pivote de Xerez, que decíais que no era tan bueno y nos metió 3 goles. Pero hemos estado cerca, hemos sido compañeros de viaje. Ze esangot Hernani, presidente bat daukala, emakumea, gaztia, futbolan, talde honen atezaina eta gainera oin arbitroan kursua. Eta guk Gipuzkoako jokalari danak eta entrenatzaile danak ezagutzen ditugu. Gertutasuna, gu bakarrik egin dezakegun gauza bat da. Y nos pasa con casi todos ellos, ¿no? Ver las trayectorias de la gente a los que hoy hemos premiado, ver a la Real B, que sí, lo fácil, lo chulo fue celebrar en el Z7, la remontada histórica, pero estuvimos en Badalona o allí, minuto 89 íbamos 2-1, veníamos a casa contentas y dos goles que nos caen en el descuento. Lauta batekoakin etxera, en el AVE sin poder comer el bocadillo del disgusto. Onduan gaude, bidelagunak. Bergarakin, ze esango dut Bergara? Neska, hemen ikusi don, dituzuen neska horren dana, ba ni euren entrenatzailea izan nintzen. Para mí fue un placer y un honor enorme y un aprendizaje vital entrenar 3 años al fútbol femenino, ¿no? Como han hecho, como han estado cerca, como os comentaba, todos los directivos, todas las directivas, los comités, la gente del fútbol sala, que están trabajando muchísimo, ¿no? Ze esango dan, ba, ze esango, ba, Idiazabal, Antzuola, Intxurre edo holako tamainako klubak, ez? Albuan izan gara denbora guztia. Ta nik horrekin argi eta garbi esango dut. Nik seguraski, ba, gure diputatuak egin duen diskursoan, azkenean interpretatuko duzuen nondik datorren, baina nik asko zuzenago izaten naiz. Guk politikoak ez garenak batzutan mezu askoz zuzenagoak esan behar ditugu. Y os voy a lanzar en esta noche de alegría, de fiesta, pero esto es Guipúzcoa y la fiesta siempre lleva históricamente una reivindicación. Voy a lanzar 3 mensajes que vosotros y que vosotras vais a entender, pero que fuera tienen que entender. 1, el fútbol de Guipúzcoa no se toca. 2, la Federación Guipuzcoana de Fútbol no se rinde. 3, los clubes de Guipúzcoa no se venden. Eskerrik asko. Oye, oír, perdonar, voy a alargar 15 segundos. Que es que si voy así a cuerpo gentil a casa de nuevo y no he dicho nada de mi familia, pues va a tener bronca. Os podéis imaginar la cantidad de tiempo que he tenido que dejarles en casa para ir a ver el fútbol, ¿no? Nada más que eso. Zorionak berriro Mikel Etxarriri gaurko protagonista, orain bai, iritsi gara ekitaldiaren bukaerara. Gauza bakar bat, saria jaso dozuenok, igo mesedez talde argazki bat ataratzera, eta talde moduan saria jaso dozuenok, igo talde bakoitzeko bi ordezkari, bestela ez gara edo ez zarete hemen goian sartuko. Eskerrik asko danoi. Oso ondo.